Kaixo guztioi eta ongi etorriak izan nere zinema txoko honetara. Haien daurritegi naiz zuzendaria eta zinema maitalea eta espazio honetan ikusten ditudan filmen analisia eta kritika egingo ditut. Beraz, ongi etorri lehen bideo honetara. Gaurkoan komentatuko dugun filma unibertso oso famatu baten barruan dago. Insidiousen mundua berriro ere zinemetara itzuli da. Insidious Out of the Father filma abuztuaren 21ean estreinatu zen zinemetan. Insidious unibertsoaren 6. pelikula da eta bertan istorio berri bat planteatzen da. Kritikak egiterako garaian 5 elementu izango ditut kontuan. Istorioa edo gidoia bera, pertsonaiak, espazioa edo pelikularen mundua ondo eraikia baldin badagon edo ez irudialdetik, noski ere soinua kontuan izango dut, eta azkenik galdera garrantzitsu bati erantzuna emango diot. Betetzen aldu filmak bere helburua? Beraz, has gaitezen. Kritika hau guztiz subjektiboa da, eta nire iritzian eta ikuspegian oinarritzen da. Ez dut inoren lana gutxietsiko. Filma nire begiradatik aztertzea da bideo honen helburua. Nik istorioari dagokionez hainbat kezka ditut, eta hainbat puntu azpimarratu nahi ditut. Guztiak apuntatuta dauzka. Gemaren pertsonaia deabruak energia xurgatzen dio eta bar. Eta hor ikusten dugu pertsonaiaren degradazioa, bere alabarekin arazotxoak izaten hasten ditu, bakarrikan 4 edo 3 estenetan ikusten dugu. Eta ni pentsatzen dut, ostras, hain garrantzitsua baldin bada, nolatan bakarrikan 3 estenetan, orduan horrek sakontasuna kentzen dio egoerari. Hau esan da, pelikula ikustanen nintzen enean, eta behin ja pertsonaiekin konektatzen hasi nintzela, justo pelikula bukatu nintzen. Hasi de claro. Erritmoa oso azkarra da. Orduan dena gertatzen da de una forma muy superficial. Hau da, ez dago sakontasunik ez pertsonaietan eta istorioan ere ez. Eta noski, erritmoa azkarra baldin bada, guk ulertzen dugu egoera kezkagarria dela eta mundua bukatu egingo dela deabruak etortzen baldin badira, esan egiten dutelako. Ez guk ikusten dugulako. Hau da, ez dugu ikusten gema sufritzen asteetan zehar, bakarrikan oso momentu gutxitan ikusten dugu hori, orduan ez duzu sinisten egoera oso kezkagarria denik. Amaier aldean ikusten dugu mundua salbatzeko behin deabruak ja plano fisikoan daudela, Elisek esaten dio gemari baduela habilitate bat, nun mundu espiritualeko gauzak alditun eraman mundu fisikora eta mundu fisikotik espiritualera ere ez. Eta istorio guztiari amaiera emateko erabaki dutena da, gemak, deabruak ja etxe batean zauden kokatuta, eta berak egiten duna da, etxe hori teletransportatu mundu espiritualera. Eta ja, horrela baitzen da, derrepente ikusten dugu nola gema bueltatzen den etxe hori zegon tokira, bakarrikan daude etxan oinarria dago, eta derrepente, desagertu egiten da, hasi, por la cara. Karo, ikusita pelikula hau saga oso potente batetik datorrela, hau da, Insidiousen pelikulak hau 6. da, baino aurreko 5 badute sakontasun bat, baino pelikula hau hasi eta amaitu egiten da, oso ondo, super ondo, perfecto, baino karo, amaiera hau nere iritzian oso pobrea gelditzen da eta inkluso pixkat bizarroa gelditzen da. Baino alare, naiz eta igual komentariotxo hauek ez dien oso positiboak, pelikula nei orokorrean asko gustatu zaidan eta oso entretenigarria da, asko eskertzen dela, deabruen eta espirituen kontu hauetan ez egotea apaizik. Beti ikusten ditugu exorcismoak, talako gauzak, eta film honetan hori alde batera uzten dute, eta protagonista bera da, guztiarekin isten duena apaiz edo Elizaren elementua baztertuz. Beraz hori eskertzekoa da. Pertsonaiei dagokionez, ni nahiko pozik nago film honekin, ze azkenean da Remember baten antzekoa. Hau da, ikusten ditugu espirituak ja aurreko sagatik ezagutzen ditugunak, gainera Elisen pertsonaia azaltzen da, beraz, asko eskertzen da film honetan keinutxo bat egitea. Film konkretu honen pertsonaiak. Protagonista, gema, zein, trama interesgarri bat badu atzean, badauka trauma bat, badauka bere barne gatazka bat, ez du bere amaren antzekoa izan nahi, baino hortik aparte, pixkat planoa iruditu zait. Hau da, badu oso oinarri ona, baina nire ustez ez diote denbora asko eman pertsonaiaren evoluzioari. Badakit azkenean,
pelikula bakarra da, hasi eta bukatu egiten da, orduan ez dago denbora asko, zuk protagonistarekin empatizatzeko, baina, hala ere nahiko ondo. Bere alaba da komplementu huts bat, nire ustez, hau da, niri ez dit asko aportatu filman, bai duela bere amaren, ezakit, nola azaldu baino. Berak ere, espirituak ikusten ditu, edo bidaiatzen du The Father edo espirituen mundura, beraz, oso ondo, misterio gutxi duen pertsonai bat da. Gero, mutil laguna, bai oso gizon dotorea ederra da, super ondo. Baino oso planoa da ere. Hau da, beraien arteko harremana ezagutzen dugu tipua joaten delako Jemaren lanera, dentistara joaten da, eta gutxi gehiago. Gero bai, bukaera aldera lagundu egiten dio Jemari eta beste pertsonaiei deabruak kanporatzeko mundu fisikotik, baino gutxi gehiago. Hau da, sin más, no tiene mucho que contar tampoco. Gero dugu tatuatzailea. Ez dakit nola izena duen emakume horrek, baina bere funtzioa argia da. Hau da, bera egiten du zubi moduan, Elisen pertsonaia berriro ere berreskuratzeko. Nola, Elis hilda dagoen, ezin da azaldu pelikulan. Pelikula orainaldian kokatuta dagolako. Orduan, da pertsona bat ez duela trama handirik. Eta azkenik, hau ezakit pertsonaia den edo zer den, baina azaltzen da zakur bat, eta ondo dago, empatia sustatu nahi duelako pelikulan, ai pobrecito el perro, que lo van a matar, empatia sorrarazi nahi baduzu, sorrarazi alabarekin, edo Elisekin, edo Gemarekin inkluso, baina ez sartu txakur bat, ez duelako zentzurik, ez du zentzurik, nire ustez. Irudiari dagokionez, Insidiousen esentzia ez da galtzen, ez da puntu batean ere film osoaren zehar. Eta hori eskertzekoa da, ze azkenean aurreko 5 pelikulak oso esentzia konkretua zuten, eta film honetan hori mantendu egiten da. Soinua oso ona da, hau da, genero konkretu hauetan soinuak pisu handia du, eta sustoak ondo eraikiak daude, soinu banda ere nahiko potentea da, eta aurreko pelikulen kutsuak ditu. Baina, faltan bota dut, aurreko pelikuletan badago abesti bat, oso mitikoa dena Insidious sagarena, edo Insidiousen pelikulena, dela Tiny Timen Through the Tulips abestia. Horrei keinurik ez egitea pixkat pena eman dit, baina ulertzen dut azkenean historio desberdin bada. Eta la pregunta del millón, pelikulak lortu aldu bere helburua? Nire ustez bai. Hau da, pelikularen helburua da entretenigarria izatea eta beldurra ematea. Eta ematea pintzelada batzuk, Insidiousen unibertsoaren inguruan. Hau da, ez da zerbait berritzailea, naiz eta, badauden estena batzuk, adibidez dentistaren estenak, pixkat goreak direnak, hoiek oso ondo daude, oso berria da, eta orain arte ez ditugu ikusi aurreko 5 pelikuletan, horrelako momenturik. Beraz hori ondo dago, eta naiz eta, historian hainbat aldaketa egin, ez da zer berria terrorearen generoaren barnean. Bai ez dago apaiz bat, baino beti dago etxe baten elementua, oda, Casa Encantada elementua beti hor dago. Neri pelikula gustatu zait. Gaina ikusita, Elisen pertsonaia bertan ere azaltzen dela, deabro batzuk berdinak diren, adibidez, deabru gorria ere azaltzen da, mitikoa. Ni sentsazio on batekin atean nintzen, baino bai historioaren aldeetik, pixkat simplea ikusi dut, iruditzen zait, atzutela zerbait pixkat berritzaileagoa egin. Naiz eta gaur egun oso zaila den zerbait berria sortzea bat-batean. Hala ere, oso pelikula interesgarria da eta unibertsoa gustatzen bazaizu, asko disfrutatuko duzu. Esan dudan moduan, badaude susto asko, hasieratik sustoak badaude. Beti badaude pelikula batzuk esaten dutela beldurrezkoak direla, baina gero ez dute beldurrik ematen, eta hoa kojonatu egiten dizu. Orduan hori oso positiboa da. Guzti hau esan da eta txapa guzti honen ondoren, 1000 esker hemen egoteagatik eta bideo hau ikusteagatik, eta hurrengo kritikan ikusten gara. Eskerrik asko.